paneskak. Hori da, venga txaloiek! Urtetan egin ditu ikasketak, erizaina izango da ama bezala, herriko elizan ezkonduko da, baina Mariak badauka etxean, kantatuko ez duen sekretua, hasi da besten orain dela gutxi, kontatu duten eskataldean. Txiko berriz ostirala, berriz abesteko lokalean, baina Mariak badauka etxean, atzekoz luken beste jantziat, ona laukidun tiranteak eta martizendak erosi berriak, dantzatzeko Sweet Mary, dantzatzeko zeukaten bidea, tagian manda txuria soineko, bezbaten gatik alaratzea, baina Mariak badauka etxean, afal orduan ezatekoa, familia horrean arituko dela, herriko festetan kontzertua, dantzatzeko Sweet Mary. Oso ondo. Oso ondo. Etorri. Ze moduz? Ondo.
Ondo atera da, ezta? Bai, Gainera, fin etorri zarete gaur Sweet Mary hau dantzatzera, ezta? bai. Baina txoritxo batek por qué, barkatu? Mariak oso fina delako. Ah, vale. Dauka beste bizitza bat eta... Eta zuek ere beste bizitza bat daukazue? Bueno, Edo momentuz ez. Bueno, ez dugu eser esango, ez? Gaurkoan ez. Eta txoritxo batek kontatu dit, ja, taula gainean luzez egon zaretela, abes batzetan, eta batek ere kontserbatorioan, ezta? bik. Bi kontserbatorioan? Guk. Ja, taula gainean kristoneko esperientza daukazu, ezta? Bai, Bai, orduan konfiantzaz sartu zarete ona. bai. Bai, bea, txalo bero bat aientzako.